Bertatik eta bertarako. Aupa lagunok, dakizuenez, datorren apirilaren 4an, gaueko 9etan, San Mamesetik, Euskal Futbolaren izugarrizko jaialdia izango dugu. Errege Kopako finalerdiak jokatuko dira, bertan Atletik eta Osasuna taldeak izango ditugu. Dakizuenez, lehen partidua Sadarren jokatu zuten, bertan Osasuna gailendu zen, bat eta hutsekoarekin. Eta bueno, lehenik eta behin, partidu dura aztertuko dugu, Oier. Nola ikusi zenuen Osasuna taldea? Egia esan, abagune gutxiko neurketa goratzen dut, ez? Egia esan orain formatu desberdin honekin leheneko aurreko neurketa orain dela hilabete pasatxo jokatu zen, hortaz pentsatu, nola alda litezkeen dinamikak. Eta goratzen dut neurketa oso fisikoa, oso intentsua izan zela, baina abagune gutxiko, ez? Ez Osasunak eta ez da Atletikek ez zituzten aukera garbirik izan, eta horre Abderen izugarrizko jokaldi bati esker, Osasunak izan zuen aukera bakarra sartu zuen, eta momentuz abantaila Gorritxoentzat. Bai, Gorritxoak pozik, Atletikekoak triste, ez? Zer pasatu zen Bilbo aldeko taldearekin, Gontzal? Decepzio hutsa izan zen partidu hura. Atletikek nire ustez planteamenduan fallatu zuen. Ernesto Alberteren hamaikakoaren ideia izan zitekeen ona, baina emaitza ikusi zen guztiz kontrakoa izan zela. Lehoien lehenengo 10 minutuak eta azkenengo 5 kenduta Osasuna izan zen partiaren jaun eta jabe, ez zion Atletikeri aukera bat ere ez utzi. Eta ni Dani Garcia Bezga bikote horren aldekoa nintzen, edo aldekoa naiz, baina horrelako partiduetan zerbait gehiago behar da. Badakizu Osasunak baloia nahiko duela, badakizu talde asko atraitzen den talde bat dela, atakeko erasoko talde bat dela, eta horren aurrean atzean sartzen bazara badakizu sufritu egin beharko duzula, bereek izango dutela baloia, eta bikote horrekin pizka bat Atletikek baloia oparitu zion taldeari, eta nik uste dut horregon zela gakoa. Bai, aipatu dugu, ez? Dani Garcia Bezga pivote bikoitz hori erdigunean, Abde hegalean, bueno, zer espero da partida taktika aldetik, fisiko aldetik, bi taldeek zer eskainiko dute, entrenatzaileek zer dute buruan, Oier? Nik uste dut neurketaren gidoia guztiz ezberdina izango dela, ez? Osasunak edukiko ditu segurazki minutuak, non sufritza tokatuko zaigun, bakigu denok San Mameseko faktore hori, eta testuinguru horretan, Osasunak defentsiboki tinko eutsi beharko dio emaitzari, hori bai. Nik uste dut testuinguru horretan talde Gorritxoa ondo moldatzen den taldea dela, oso gol gutxi jasotzen ditu, aurtengo etxeko lana edo ez dabiltzen alorra kontrako areara begira da. Asko gozatzen zaio golak egitea, eta horrelako neurketak azken finean bi norabide izateko, ez soilik zure atearen aurka, garrantzitsua da baloiarekin ere proposamen interesgarri bat izatea. Bai, eta horretarako Atletikek ere goian baditu bere zailtasunak, naiz eta, izeneko jokalariak dituen, ez? Muniain, Berenguer, Iñakiren anaia Niko, Sanzet... Gontzal, zer espero da Atletiken inguruan? Bai, esan bezala izena asko daude, baina nik uste dut denboraldi guztien zehar Ernestok ez duela aurkitu hiru aurrelari perfektuen kombinazio hori. Etengabeko aldaketak izan dira goian, Nikok banda bietan jokatu du, Berenguer izan da momentu batzutan titular izen dena, gero beste batzutan ez zuen jokatzen, batez ere hasieran, Muniain azkenengo partietan ez da ari agertzen, Sanzetek ere media punta lanetan edo atzerago ere jokatu du. Nik uste dut ez daukagula 11ko zehatz bat, eta horrek baita horrelako partiduetan aldeko parte bat izan dezake, aurkariak ez dakilako zerekin irtengo zaren, eta sorpresatxo puntu horrekin ere jokatu dezakezu. Baina Atletikek gauza desberdinak egin beharko ditu, oso ados nago Oierrekin partida desberdina izango dela, beste estenateki bat izango dugu. Nik uste dut ligan San Mamesen jokatu zen partean oso antzekoa izango dela, bertan Atletikek dominatu zuen, aukera asko izan zituen, abagune asko izan zituen, baina zuen lortu golik sartzea, eta Oierrek esan duen bezala Osasuna egoera horretan gustura dago, eta beraz ikusiko dugu. Ea Osasuna berdin irtetzen den San Mamesera, ea zer nolako planteamendu ateratzen duen, Laurekin edo Bostekin jokatzen duen, nik uste Laurekin jokatuko duela, eta hori Atletik goian fin egon beharko da, bestela ez dagoelako zer eginik talde Gorritxoaren aurka.
Bai, eta egia da, Atletikek 11ko zehatz bat ez badu ere, 12. jokalaria beti hor duela, denboraldi guztian erakutsi du hor dagoela, eta espero da, 12. jokalari hori ere agertzea finalerdi hauetan. Gontzal, San Mames inoz baino gehiago behar du Atletikek. Bai, espero da San Mames berriaren asistentzia errekorra haustea, 50.000ko langa hori gainditzea espero da, eta nik uste du San Mames berrian izan den partiarik bereziena izan daitekeela. Atzo egon nintzen irakurtzen sare sozialetan orain artekoa Barsaren kopakoa izan zela, 2021koa, txarto ez badut gogoratzen. Eta bertan goratzen du taldeak, afizioak taldea bolandaz eraman zuela, erdea esaten den bezala. Eta Martitzenekoa ere antzerako gauza izango da. Jendeak badaki ezin duela parte horretara faiatu, taldeak afizioaren laguntza beharko duela, eta ez bakarri partidan zehar, bai partida horreko bertan autobusari ongi etorria egingo zaio, pozazen izugarrizkoan gira ongo da, eta nik uste dut festarako egun bat izango dela, eta irabaztea lortzen dugun. Bai, 50.000 horietatik, 500 gora gorritxoak izango dira, ez? Gorritxoak ere badoazte San Mamesera. Bai, 600 gorritxo inguru espero dira San Mamesen, seguru nago ziur naiz beraiek ere entzungo direla, eta testu inguru horretan talde gorritxoa ezin da kikildu, ez? Baki hori estenatoki handi baten jokatuko dela neurketa, presiopean ere agian Atletikek neurketa hori jokatzeko eskarmentu handiagoa izan lezake, gogoratzen naiz, ez? Huts eta hutseko neurketa hori aipatu du Gontzalek, egia da testuingo, miraria hutsa izan zela huts eta huts amaitza neurketa hori, hortaz, estenatoki hortan nik uste dut Osasunak neurketa hori egiten badu zerbait desberdina egin beharko lukela, ez? Eta proposamen desberdina izan, batik bat baloiarekin, izan ere Osasunak baloia bali badu, gauzak alde joango dira, eta neurketaren pisua izateak bere biziko garrantzia izango du. Sadarrekoaz alderatuz, proposamen ezberdina izango duela, esan duzu oier. Zein uste duzu izango dela Jagobaren 11koa? Nik uste dut, aipatu behar dira, Txime Abila ez dut uste neurketa helduko denik, Ruben Peña badirudi helduko dira, baina oraindik oso berde dago. Eta hau dena kontutan hartuta, nik uste dut Osasunaren 11koa hurrengo hau izango dela, ATP-an nik uste dut Sergio Herrera izango dugula, ezkerregalean defentsan Juan Cruz, erdian David García eta Aridane, eta zalantzan diena eskuman dagoenez. Juaneko neurketan Moncaiolak jokatu zuen, neurketa honetarako dagoeneko Nacho Vidal berreskuratuta dago, baina oraindik agian berdegi dago, izan duen lesioa dela eta, nik Moncaiolaren apostua egingo dut. Zelai erdian Euskarri Gisa Torro, behorretik Moi Gomez eta Aimar, ezkerregalean Abde jokatuko du, eskuman Ruben Garziak eta aurrean golerako Budimir. Agian zuk baino zalantza gehiago Gontzalek izango ditu, ez? Atletiken 11ko hori ez dago bat ere ziur, Gontzal? Zein izango da Ernestoren apustua? Argi dago, Ernestorekin asmatzea oso zaila ari da izaten, denboraldi honetan, eta nire apustu pertsonala honako hau da, ATP-an Julen Agirrezabalak jokatuko du, hori seguru daukagu. Atzekaldean lauko lerroa Jurik, Iñigo Martinezek, Geraiek eta De Marcosek osatuko dutela uste dut. Pivote lanetan bez garituko dela sumatzen dut. Alboan, Oian Zazet eta Iker Muniainen ikustea den esperantza horrekin nago, eta uste dut Ernesto egingo duela, horren apustu egingo duela. Eta goikaldean eskumatik Iñaki, ezkerretik Niko, eta goikaldean partida honetan beti maila altua ematen duen Raúl García, espero dut. Batez ere Ernestoren buruan jarrita, eta bere 11koak ikusita Ruloren presentzia espero dut bai. Bai, zalantza asko, baina ziur dagoena da Euskal futbolak izugarrizko festa bat biziko duela Bilbon, ondoren parranda izugarria ere egongo da, eta espero dugu denok futbolaz eta Euskal kirolaz disfrutatzea. Amaitzeko pronostiko botabiko, Bota zein da pronostikoa? Nik huts eta huts esango dut, eta maiatzean Osasuna kopako finalean. Askotan pronostikoek zure ekipoaren aldeko... Ikusiko. Aldekoa zapusten dute, Gontzal, pronostikoa? Nik 3-batekoa botako dut, eta beraz, oier, maiatzeko partida etxetik ikusi beharko duzu. Beraz, Gontzalen aipuak dioenez, golfesta izango da San Mamesen. Hau izan da dena, eta eskerrik asko, zaleok. Eskerrik asko. Hor.